bizitza bizikleta bat bezala da, ez? Pedala emateari uzten badiozu erori egiten zara, eta nik ez daukat inolako gogorik erortzeko oraingoz behintzat. Koldo Martinez, Nafarroako ospitalean aritzen den, eta bioetikan Master Europarra lortu duen Espainiar Estatuko mediku bakarrarekin izan gara. Elkarrezketako hainbat pasarte jaso ditugu. Bai, eta eriotza, eriotza biziaren parte bada. Bizitza ematen dizutenean eriotza ere ematen dizute, eta horrela da, zorionez gainera. Nik uste dut besterik ez dagoela, hor bukatzen dela. Bueno, ba, eutanasian, zuk medikuari eskatzen diozula, droga jarri dezazun, zure bizitza akatu dezan, eta suizidio lagunduan medikuak egiten duena da, botikara joaten zera, hartzen dituzu pilulak, eta etxera dara mazkizu. Eta zuk zeuk erabakitzen duzun momentuan hartzen dituzu, ala ez. Ba, momentu honetan politikari askok eskuzikinak dituztela eta zikindurik daudela eta nik betik esaten dut, ezta? Eskuzikinak ez izateko bide bakarra eskurik ez izatea da. Bustitzen bazara, zikindu egiten zara. Baina ez da euskaraz bizi nahi dut, euskaraz ere bizi nahi dut. Eta nik uste dut ere horrek oso garrantzia handia duela. Nik ez dut euskaraz bizi nahi, nik bizi nahi dut euskaraz, gazteleraz, frantsesez, ingeleraz, eta horrela bizi naiz. Denok dauzkagula geure arrazoiak, inork ez duela arrazoi osoa, ez dagoela egiarik, denok daukagula egiaren zatitxo bat, badugula hori gauzak txuri edo beltzean ikusteko joera, eta gauzak ez direla inoiz txuri ala beltz.